Arratsaldeon, ze moduz, ongi etorri. Gaurko saioa mugitua izango da eta ez zuzeneko musika izango dugulako bakarrik, izan ere berea da. Jakingo duzue nortzuk dauzkagu platoan gurekin, baina zineaz ere hitz egingo dugu, gaurkotasunari ere helduko diogu, izan ere gai asko ditugu aztertzeko. Batetik, ertzain bati 2 urteko zigorra ezarri diolako Gipuzkoako epaitegiak 2013an Amalur Mendizabal senataria jotzeagaitik, eta beste ebazpen bat epaitegiak bertan bera utzi duelako Ugarteko ertzainburuak Gara Naiz eta Jone Goirizelaia abokatuaren kontrako salaketa hori. Pentsioen eztabaida ere pil-pilean da, gaur berriro atera dira pentsiodunak haserre, sistema bera kolokan dela iritzita, eta memoria historikoak Elgoibarrera garamatza, frankismoko beste 24 biktima obiratu dituztelako bertan, duintasunaren kolumbarioan, gehienak identifikatu barik daude, baina kasu hoietako bat ikertu duen Patxi Ibarzabalekin hitzordua daukagu eginda, eta gero joko dugu berarengana. Arratsaldeko 5 aldera itzuliko gara, baina belarriak eta begiak zuengandik aldendu gabe, iaski, eskastirekin zaude. Zagit gero tartea izango dugu, baina aurretik hitzorda daukagu Patxi Ibarzabalekin, Astuen oroimena 1926 elkarteko kidea da bera. Esan beharra daukagulako, gaur Elgoibarren duintasunaren kolumbarioan beste 24 gorpuzkin obiratu dituztela frankismoko biktimenak, eta gehienak ezin izan dituztela identifikatu. Patxi Ibarzabal, esan dizuegu, horixe, Astuen oroimena 1926 elkarteko kidea dela, gaur bertan izan da, eta bera bertan egotearen arrazoiak ere entzuteko modukoak dira. Arratsaldeon, Patxi. Bai, arratsaldeon. Esan dugu bertan egon zarala, ekitaldi horretan, lehenik eta behin nolako bizipena izan da, nola joan da gaurko eguna? Ondo, nahitxe hotzein da ben, oso ondo, eta ni behintzat gaur oso emozionatena, izaten duzue. Esan beharra dago, Etxebarrian, ez dakit Etxebarria ala Etxebarri esan behar den. Bueno, izenez Etxebarria dauke izena guk Etxebarri izatoteu edo, Etxebarriko edo. Bai, gurean Markin Etxebarri esan da beti, baina tira, bai. Baitxe, hori bai. Hoixe, Zelai eta Buruko gune horretan, hobi horretan, 3 lagun aurkitu zen dituzten, aurretik ikerketa lana egon zen, eta zuk hartu zenuen parte horretan, inguruko baserriko zeniden laguntza izan zenuen, eta azken emaitza hori izan zen 3 lagun desobiratu zen dituztela, 3 ere identifikatu gabeak, eta gaurdanik Elgoibarren daudenak. Konta iguzu apurra gehiago lan horren inguruan? Bueno, zeuk esan duzun moduen, Astuen oroimena 1926 elkarteko kidenaz eta elkarteko beste lagunekin batera, pixkat alagintzen gara 1926ko gerrian inguruen, gerri bizi izemenak edo ondorenguen testigantzak jasoten, ezta? Eta holan etxe biltzen gara, normalien zapatu domeketan, eta hortaiko baten entzun gendun, zelan hor Zelai eta Buru inguruen, Urkaregi txiki inguru horretan, 3 gorpuzkin edo 3 gudari hilde eguzela eta enterraute ikusi zitzuela. Orduen guk belarrizek zorrote bitxo gozalakuetan, eta ziginen pixkat horrek zer esan nahi ban entendidu nahi zen. Egiz esango dugu, ez genkisen hor trintxera bat eguenik alde horretan, bai beste aldera ez, Bizkaire begire, baina Elgoibarrera begire, Gipuzkoare begire, ez genkisen trintxeraik eguenik, eta, barra ziginen gure ikerketatxo lana eitzen, baitxe Richard askoren laguntziaz inguru hori garbitzen, eta holan alego ginen 2014 hasi, eta 2016 trintxera bat topa gendunera arte, eta batez Jose Mari San Martin eta Pilar San Martin nebarrebak, zuarte baserrikuek, hori da Zelai eta Burutik bertan, metro batzuetara, eurok euroi esker identifika balitzen gendun lekue, ezta? Eta gero, hor arantzadi bisau, eta parte monda, 2016 bi ekitalditan desobiratu alizentzean lugaki horretan, eta hor topauzien 3 gorpuzkin.
Eta esandakoa, zenideen, inguruko baserretako zenideen laguntza izan zenuten lan horretan guztian, ia denak joan dira gaur Elgoibarrera, adinak adin. Ze iruditzen zaizue duintasunaren kolumbarioan batzea gorpuzkin guztiak? Ez dakit nolabaiteko aitortza kolektibo hori egin beharrekoa horrela betia ikusten duzuen, edo ze iruditzen zaizuen? Nik pentsatu aportazio importante dela, ezta? Eta gainera, benetako erreparazio aleginerako, guk alegin berezizein dugu, hori, trintxera horretan enterraute guzela ekisen pertsona gorra eruten, soarteko nebarrerakin batera, Mariano Retolaza eta beran zemiek, Mariano Retolazak ikusi zituen honek hiru gudariziok ondino tapau barik hilde, eta euron zemi kontatzen urtetara, ezta? Bai, Kalamuara jute ziren nien eskursinuetan, edo esatuten behitxu gumiak atxorren inguruetan enterraute ikusi ditzunik hiru gudari enterrau aurretik, ezta? Eta orduen guztako importanti izan gaur obiratze honetan, bai pertsona honek parte hartzie. Eta honekin batera, baitxe egon die, baitxe barreko alkati eta zinegotzi bat, eta gu elkarteko kidepe bai, ezta. Eta, nik uste honek hiru personak gure ilusio ondizena izango zen euron etxietara euron zeniden gana bueltatzie, ezin izen dugu identifikau, arantzadik iman beren ikerketie, baina ezin izen da zeintzu dien jakin. Eta orduen modu honetan bezetugu, benetan 36 hazitzeko historia dana eta horrek eskatzen den erreparazio da nahi, gaurkoak emotzela buelta bat zela eta buruko kasuen, batez be hori, bai udaletxeko kidiek, herritarrak eta eurok lekukuek egon dielako eta enterra bat izan dituelako kolumbari honetan, ez? Eskerrik asko, Patxi, gurekin gaurko egunak batu duen hori guztia konpartitzea gaitik eta eusnarketa gaitik, laster arte. Bakarrik lagatzen moztezue, benetan nahi zego eskertu Sobartako Jose Mariri eta Pilarri, eta baitxe Inazio eta Santi Retolazari benetan, euro barik hiru gorpuzkin honek ezingo belako gorko omenaldi eta agurra hobe jaso. Eskerrik asko. Zuri, laster arte. Azken hitz horiekin, esker hone hitzak, justu ere euren laguntzarekin aurkitu zituztelako, berak aipatu du erreparazio ahalegina. Erreparaziorik ez da gongo, nik uste dute goraipatu behar dela bai astuen oroimenak eta baita arantzadik egiten duten lana, baina ben nabarmena dena da altxamendu frankistak utzi zituen biktima guztiek, ez dutela erreparaziorik, besteak beste, ez garelako bizi estatu desente batetan, eta estatu desente batetan egingo litzatekena izango zen zerrenda bat desagertu guztiekin, eta estatua bera saiatu nolabait hori argitzen. Ez da kasua, eta ikusten dugu nola askotan ekimen pribatuz eraman diren aurrera horrelako kontuak, nik uste dut danon ardura dela hau, eta oroimena behin eta berri aldarrikatzen da, hor dauzkagu gure bide bazter guztiak gure aurpegira erakusten, oraindik herri honetan asko dagoela egiteko, eta aspalditik datorren sufrimendu hori hor dagoela gure bazterrak astintzen. Esan diate, denboraz kanpo gabiltzela, beraz, ez dakit zerbait gehitzeko moduan zaudetan, esan diate ezetz, inondik inora ere, Galder, Itxaso, Estitxu eta Iñaki, eskerrik asko, zuen parte hartzagaitik, eskerrik asko baita zuei ere, asteburu ederra izan dezazuela, astelehenera arte. EITB, zure komunikazio taldea.